Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Patxo Telleria eta Mikel Martínez ditugu hemen, aktoreak eta dramaturgoa. Izan ere, atzo ez dok 3 antzezlana eskaini zen Gaiar antzokian, eta esan bezala hemen ditugu. Arratsaldeon. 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 Eta ongi etorriak. Mila esker. Ongi esaten da, erdaraz esaten da, ongi aurkitua, edo bien hallada. Hori polita da, ez? Bienvenido, bien hallada, eta horrez. Euskeraz, esango zen? Ez dago. Nik daki dela. Ongi aurkitua, kaixo. Kaixo, bai. Ongi orduan. Atzoko esperientzia polita. Oso polita, bai. Oso, bai, Iruñako publikoa oso majua da, eta oso ondo pasatu genuen, zuten, eta gaina, marko guztiak inkonparableak dira, antzerkia egiteko, eta batez ere publikoa baldin badago. Baina, Gaiarre antzokia polita da, eta da horrela leku gozoa egiteko, ez da, oso polita. Ez dokiru historioa, zen nolako historia da? Ez dokiru historia da, gu ez dokiru gara, gu biok ez dokiru bikotea osatzen dugu, eta orain arte, hainbat ekitaldi egin ditugu, Iruñan denak eman ditugunak, Euskaraz Sencillo Manifesto, La Raizetara, Euskaraz eta Mol, Lingua Navajorum, eta, hau saga horretako azken fruitua da, eta kasu honetan, ordura arte biok bakarrik agertzen ginen taulan, eta gu biok egosten genuen prozesu guztia, baina kasu honetan ez dokiru euskal musikaren benetako historia espektakulu honetan, gutaz aparte musikariak ere badaude, musiko aktoreak, eta orduan boskote bat osatzen dugu, musikaren historiarekin barre egiteko, divertitzeko eta emozio puntu txiki bat lortzeko. Antzerkia egiteko formatu honetan, ez tokiruren formatu honetan, obra bakoitzean, formato klabe batzuk errepikatu egiten dira, baina gero gaia, guztiz ezberdina da. Batzutan izan da sexua, beste batzutan izan da drogak, beste batzutan izan da euskarak beti kriston presentzia dauka. Eta honetan aitzakia musika da. Euskal musikaren benetako historioa. Atxerik gabe eta historioa. Horregatik jasuz mata daiteke nondikoa zen. Eta orduan musikariak daude eta musikako presente dago. Musikala da orduan? Genero musikala antzerkian aipatzen denean, jenteari berehala etortzen zaio Libro de la Selva edo Madrilen eta Broadwayen ematen diren musikal horiek ez. Hau, norbaitek nahi badu referentzi bat edo konparazio edo non zeren antza edo zeren itxura daukan, nik esango nuke, kasu honetan igual Le Luthier, argentinarrak, genero horretatik doa. Ez da historia bat musikatua dagoena, ez da baizik eta musikaren gainean, musikaren inguruan, musikaren aitzakiarekin, historia ezberdinak, esketxak egiten dira, eta jolas hizkuntzarekin, antzerkiarekin, eta horrela, ez? Orduan, musikara da, musika asko dagoelako. Eta, bere berezitasuna musikaren inguruan euskal musika aipatu duzu, ez? Bai, euskal kantu gintzari eskainitako ikuskizuna da. Guk barre egiten dugu eta kanta guztiak, erabiltzen ditugu kanta guztiak berrerabiltzen dugu, moldatzen dugu, aldatzen ditugu eta jolasten dugu beraiekin, baina azken finean gure musikari omenaldi txiki bat egiten. Bai, oso ironikoa gara, batzutan ematen du apur bat irreverenteak garela, horrekin jolasten dugu. Baina, kriston omenaldia euskarari eta euskal kantagintzari. Ze instrumentuak ikus daitezke? Musikari oso eklektikoak aukeratu genituen, hasieratik genekien, historia kontatzen dugu, pentsa, harri arotik, pleistozenotik, iaia gaur eguneraino. Orduan, alde batetik musika tresna tradizionala daude,
txalaparta, alboka, gaita, dultzaina, txistua, txirula, silbotea, hori guztiak, panderoa, eta gero biolontxeloa, gitarra elektrikoa, pianoa noski, flauta mota guztiak, perkusioa, en fin. Instrumento, hain zuzen ere, oso musikari eklektikoak behar genituen, oso anitz, repertorio anitzekoak, hain zuzen ere, kantatuari izateko bai folk kanta bat, bai antzineko melodia bat, eta baita musika klasikoa edo rock and rolla. Bueno, entxagu edo prestakuntza handia ematen, behar dela ematen du, ez? Hainbeste genero ezberdinezko musika eta bar? Bueno, entsaioak antzerki lan profesional bat atera nahi baduzu, entsaioak beti dira prozesu importanteena, hain zuzen ere, eta bilabete nekez, hori baino gutxiago nekez aurkituko duzu, edozein kasutan. Kasu honetan, musikaren, guk musikoekin ensaiatu dugu, lehenengo egunetik beraiekin batera egon gara, denbora guztian ensaio prozesuan. Eta bai, bazeukan musikaren gehigarria eta horregatik zailtasuna alde batetik, baina beste alde batetik, segurazki guk esate baterako, guk aktore bezala behar bada lan kominan artean, kakotzen artean errezagoa eduki dugu, igual gure parte hartzea, neurri batean murriztu dugu, pisua kendu dugu gure zamatik eta pizka bat baratu beste jende gehiagorekin. Hor, prozesua, patxokia azten du testu bat, eta azten dira entsaioak denok elkartzen gara, eta testua hori da importantena, hor dago, entsaioetan eta horrela, gauzak badoaz aldatzen, proposamenak eta horrela. Eta musikaldetik, claro, zuke galdetu duzuna, eta nik nahiko ignorantea, nik naiz ignoranteena honetan edo musikan pilo bat ikasten ari dena. Beste guztio patxo ere musikaria da, eta gero beste. Musikaldetik edo, alde batetik aukeratu egin behar diren kanta batzuk eta horrela, baina gero zailtasun bat eta horrela gauzak prestatzerakoan, musika kontzertu normal batean gertatzen ez dena. Ez direla pieza solteak batzutan, dago banda sonoro bat, kanta, musika ezberdin asko lotzen dituenak. Eta, nik lehen esan duan, nahiko ignorantea da, baina hori da beste mundu bat, hori guzti hori musikalki zelan josi eta zelan egin kanta ezberdinekin, kanta bakarro bat, ez? Eta, nahiko lana. Esate baterako hori, antzeslana sortzerakoan, musika kontutan izan da, nola batzen da hori, zenolako lana da? Nik idazterakoan, kontutan eukitzen nuen, ze kantak agertuko ziren. Egia esan idazten nuenean, batzutan esaten nuen, hau imaginatzen dut kantatuko dugula, baina igual gero erabakitzen zen kasu honetan kantatzea ez baizik eta esan, letrak esan, baina normalean nik ja alde zarretik imaginatzen, hau kantatu da joango da, edo hau esana joango da, eta barez. Eta, klaro, segun ze gaia den, eta segun musikaren ze garairi buruz ari zaren, ez da gauza bera, erdiaroa aritzea, erdiaroan imaginatu behar duzu, erdiaroko musika bat egongo dela, eta erdiaroko moldeak egongo dela, eta hitz egiten baduzu 60. hamarkadaz, 60ko hamarkadaz, badakizu gutxi gora bera, horra gertuko direla Mikel Laboa, edo Sari Orlete, edo Lertxundi, edo, en fin, edo aukeratzen baduzu 80ko hamarkada, ertzaina datorkizu burura, edo, horrelako musikak ez. Musikari profesionalak daudela esan duzu, duzu barkatu. Eta horrekin, ze pertsonai motak daude? Musikariak batez ere musikariak dira, ez? Baina
Bueno, hiru musikari horietatik berez bat aktorea da. Berez, osea, bere... Musikaria izateaz aparte. Musikaria da. Osea, musikaria izateaz aparte, eta gainera da musikari ziurazki jantziena hor dauden artean. Eta apur bat erabaki musikalaren pisua eraman duena. Adrián de los Ojos. Piano jolea hor ikusiko duzu. García de los Ojos. García de los Ojos, bai. Eta besteak musikariak dira, ez dira aktoreak. Baina, bakarrik horre egoteak, suposatzen du, bakarrik publikoen aurrean egotea horrela, suposatzen du, jarrera bat eta antzestu egin behar duzula, nolabait, zolan zauden. Eta gainera, hemen batez ere esketxak dira, ondo lotuak eta horrela, eta batzutan benetako protagonismo daukate, batzutan hitz egiten dute, eta beste batzutan jarri behar dute, harritu egin behar dira gertatzen denarekin, edo orduan antzestu egin behar dute. Eta gainera, nik uste dut hor asmatu dugula, bueno, ziurazki ezin zen beste modu batez izan, baina prozesua izan da guztiz lotuta, aktoren lana eta musikariena beti egon gara elkarrekin entzaiatzen. Eta horrekin lortzen duzu, musikariak deno gaudela eskenatoki eta historia berean gaudela. Hori elkarrekin egin dugulako eta elkarrekin aportatu dugulako eta orduan. Eta nik uste dut hori nabaritu egiten dela eskenatokian osatuago. Izan ziteken, segun ze obra den edo ze talde den eta nola prestatzen duzun, badagoela argumento edo ikuskizun teatral bat oso potentea eta gero musikariak hor daudela horratzean eta tokatzen zaienean jotzen dutela. Ez da kasu. Eta dena den, aipatu duzu ze personajeak egiten ditugun. Hau ez da antzeslan historio lineal bat edo nik egiten dudana Aitonarena eta berak Osabaren. Dira, ez denak, gu gara gu. Hau da, gu gainera ez dokirun formatu honetan gu beti agertzen gara gu bezala. Eta normalean, nik berari Mikel eta berak niri Patxo deitzen dit eskenatokian gu garelako. Apur bat exageratu. Eta publikoarekin egiten. Kasu honetan, nola, mailaz igo gara, eta ja ez diogu elkarri gure izanagatik ez dut, eta abizenagatik eta gara doktore, ez? Tegeria doktorea eta Martínez doktorea gu musikologoak. Musikologo tzat jotzen dugu gure burua. Musikologo desastreak, jakina. Eta hori da gure personajea, azken finean hori da gu gara, bera da Martínez doktorea, musikari buruz idea pitorik ez daukana, eta dena asmatzen du eta ni neu berdin. Baina musikologoak bagara, nire tesi doktorala, batik ez datera, baina imprentan dago, lasteraterako da. Pandero elektronikoa 16. mendean. Ikusiko guzu. Nirea txistuari buruzkoa da, galdera bat botatzen du, txistua jo daiteke boxeo guanteekin. Nekin, hori da zurea, Eta? Jo daiteke? Txistua? Boxeogo guantekin? Ez dakit, nik alderak egiten ditut ikaslek aurkitu behar dituzten antzuna. Hori da, beraiek lan egin dezatela Alfer Kuadrilla horretarako ordaintzen dute. Hori dira gure personajeak. Eta besteak, haiek dira, musikoak dira, besterik gabe. Musiko harrituak, zer esaten dute hauek, desastre alakoak. Urte pila bat daramazue antzerkian, eta... hainbeste ez. Baten bat. Urte asko ezin dugu eraban, oso gaztea gara, baina... Hori da, hain gazteak izateko urte asko. Urte asko, bai. Eta aldatzen alda esperientzia eszenatokira egotzerakoan? Oraindik, beti esperientzia ez dakit, zuek azaldu. Eszenatoki batera igotzea, da gauza... nik batzutan esaten dut, nik lehen, orain gutxiago, baina ez dakit Himalaian egona, eskalatu dut, naranjoko oestea, eta... Hau da, emozioa fuerteak gustatzen zaizkidala, ez? Eta eszenatoki batera igotzea,
eta emozio fuerte bat. Eta gero, da gauza nahiko berezia, bueno, daude teknikak, jakin behar duzu zelan hitz egin, jakin behar duzu zelan proiektatu, jakin behar duzu espazioa zelan erabili, jakin behar duzu zelan historia, personajean barruan zelan sartu eta hori sinestu eta horra, baina horrez gain, bueno, adrenalina txute baten bidez edo ez dakit zeren bidez eta horrela, kapaza izan behar zara dena emateko, osea, momentu bat, non dena eman behar duzu. Eta dena ematea ez dakizu zer den, porque ez dakizu, mendi batera igotzen zarenean, bakizu ikusten duzu hor buzoia edo gurutzea edo horrela, edo zerua eta horrela hor bukatzen da, heldu naiz. Baina honetan dena ematearen honetan, jendeak historian zu kontatzen duzun edo interpretatzen duzun hori sartzeko dena ematea ez dakizu zer den. Orduan, eszenatoki batera igotzen zaren bakoitzean, obra berriarekin edo egun aldiz egin duzun obra batekin dena ematera joan behar duzu, eta inoiz ez duzu lortzen, beste gauza batzuen artean ez dakizulako non dagoen dena, eta orduan beti jaisten zara eta esaten duzu agian erdi posik gatu zara, baina inoiz ere guztiz posik, eta esaten duzu, baina hurrengoan gainurra lortuko dut. Orduan, gure lana da, eta dauka desafio eta adrenalina txute hori, alde batetik gogorra dela, baina beste aldetik gustatzen zaiguna. Eta denborarekin ez da gutxitzen sentitzen duzun ardura, nik are gehiago esan nuke, denborarekin ardura gehiago duzu, hain zen ere, gehiago defenditu behar duzulako, jendeak igual zugandik gehiago espero du, baina, beste aldetik, zuk zeuk ere badakazu seguridade gehiago, denbora urtek, halako seguridade bat ematen dizu. Orduan horreka hori dago, alde batetik seguritate bat, eta gero ezin egon hori hau ondo eroriko den, batez ere estrenaldiak izaten dira kasurretan momentu kritikoena, ez azpaitak izu. Oraindik ere zuk sumatu alduz, honek ondo funtzionatuko du, jendeak ondo hartuko du, baina gero askotan okertzen zara, onerako edo txarrerako, okertzen zara, pentsatzen zenuena baino arrega hotzagoa edo beroagoa, enfin. Eta orduan estrenaldiak, baina eta gero dena den, nik esango nuke, antzeslan desberdinekin zuk jarrera edo desberdin bat daukazula. Kasu honetan nik esango nuke, ez dukiruren historia honetan nik uste dut nahiko seguridade handiarekin ateratzen garela. Igual beste esparru batzuk igual guretzako ez dain jorratuak daudenak eta segurazki kilika gehiago sentitzen da ez. Eta orain arte ez dokiru zenolako harrera izan du? Begira, estrenatu genuen Bilboko Arriagan, horre esnatzeko aukera eduki genuen, eta oso emanaldi potenteak eta politak izan ziren. Beteta, antzokia, bi funtzioetan, eta aipatzen dut Arriaga, eta aipatzen dut lehen aipatu dut Gallarre, eta Victoria Eugenian ere egon gara, baina, ahaztu gabe inola ere ez, antzokirik txikiena eta batzutan antzokia ez den etxeko edo ez kulturretxe horretan edo horrela, ez? Horiek ere leku oso politatia gertatzen dena da, antzoki hauek, antzoki printzipal hauek ez, oso politak dira, baina ez bakarrik guretzat baizik eta publikoarentzat eta gainera euskaldun publikoarentzat eta euskal antzerkia eta horrela askotan edo batzutan horretan ez dela agertzen, baizik. Eta hori da, gure kultura, euskararen kultura eta antzerkiarena eta horrela dignifikatzeko modu bat eta ez bakarrik gu baizik eta publiko ere sentitzeko ze importante gara. Horiek, emanaldi horiek egin ditugu, egon gara Gallarren, Victoria Eugenian, oso harrera polita, gero hainbestetan egon gara, orain arte egin dugu martxotik hona 30, gutxi gora bera,
funtzio, baukagu beste hainbeste hemendik aurrera, eskatuta ja, agendan. Ez da bakarrik emanaldi dezente daukagula, baizik eta emanaldietara jendea joaten da. Bueno, baukagu apur bat ezaguna gara, jendea fidatzen da gurekin, ezagutzen gaitu uste dute gutxitan dezepzionatu dugula. Eta emanaldiak oso politak dira, jendea oso pozik ateatzen da, egun nabaritzen dugu oso giro polita dagoela, jendeari asko gustatzen zaiola, oso ondo pasatzen duela. Nabaritu egiten dugu inork esan gabe, baina askotan ere esaten digute. Zer nolako agenda duzue? Non gehiago eskiniko da? Pues, a ver... Gaur galdakaon gaude, atzo Iruñan egon da galdakaon, aste buruan, larun bat eta igandean Bilbon gaude berriro ere. Berriro ere, Bilbon. Zeren Bilbon Arriagan antzestu genuen, baina badakigu jende asko geratu zela ikusi gabe, eta orduan aukera hori eskaini. Eta gero... Urrengo astean Azpeitian gaude. Azpeitian, Basauri, Santurtzi, Zumaia, hemen Nafarroan uste dut Irurzunen. Lehengo astean Altsasun egon ginen. Altsasun egon ginen. Lehengo astean, eta baita ere egon gara... Zaluzen... Ez, baina Nafarroan egon gara. Bueno, egon gara Nafarroako antzerki eskolan egon ginen, estrenatu eta berehala. Eta gero Lazagutian, ez... Nola zan... Beste hori, bueno... Tuteran. Tuteran ere bai, baina beste batean ere bai. Erresia daukan herri hori, sakanan sarreran dagoena. Zuen webgunean egon da ere, ez? Bai, tartean sakatu eta hor agertzen dira gure ekitaldia. Nafarroa bueltatu nahi dugu. Bai, asko gustatzen zaigu. Atzo programadoreak etorriko zirelakoan gaude eta... Bai, asko gustatzen zaigu. Gainera, Nafarroa jaio nintzen. Eta, en fin, baukador, kredentzia berezi bat. Ze partean edo... Lizarraldean, Lizarra herri txiki bateko, bai. Bueno, ni Lizartarra naiz. Bai? Hori da, hor Tirrasteian, horrela Arintzan oso... Bueno, honekin lan nahiko duzue, baina etorrikizunari begira ere batzutan ideia berriak agertzen dira beste proiektu batetan lan egiteko edo... Bai, badaude, gertatzen da, ni kasu horretan pixka bat, ez naiz batean superstizio, baina horretan ez zait gustatzen proiektu oraindik ere hastapenetan dauden proiektu buruz hitz egitea. Batez ere, nik ere ezer esan handirik ez duk dalako oraindik, badaukat ideia bat, nik zut idea oso polita dela, oso zaila, bestalde, baina oso polita eta ondo ateratzen bada puntazo bat izango da, uste dut, eta hor dagoen gabiz, baina bueno... Ezken finean, beti, nik uste dut, askotan beste antzerki gile batzuei, eta horrela beste zinegile batzuei, eta horrelako gauzak entzuten. Jendeari ez zaio gustatzen horretaz hitz egitea. Zurazki, sortze prozesu bat delako, eta sortze prozesuen aurrean, kriston inseguritatea daukazu, hostia, kapaza izango naiz, porque, claro, momentu honetan, baukat ideia bat, baina ideia hau garatu egin behar da, ez? Eta, bueno, sortze prozesuak, gero, emaitza daukazunean hor, eta emaitza guk ikusleok, ikusten dugunean, bai musikan, bai arte plastiko eta bai hori, baina hori zerotik edo esentziatik atera den gauza bada eta folio zuriaren aurrean, panikoa sortzen da. Bai, eta aldatu daitekela ere. Claro, aldatu edo agian ez duzula asmatzen eta bidean gelditzen dela. Bueno, momentuz ez dokiru antzeslana eta hor daukagu, zuen agenda, zuen webgunean dago. Bai, tartean, ez dakita asko epatu dugu, baina tartean konpainia gara, tartean teatroa, eta tartean teatro barruan, ez dokiru. Eta kasu honetan konkretoki ez dokiru azpitalde honen obra honi, ez dokiru izena eman diogu ere, musikarekin harremana daukalako, ez dokamairu, ez dokiru. Bai. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Zuei. Eta horrengora arte.
Laster arte. Bai, bai.